Guretzat alderdi sozialista bezala ba, egun garrantzitsua, benetan bueno, gure udal taldearen berrikuntza txikia baino berrikuntza da, eta etorkizunera begira noski oso oso garrantzitsua. Horrelako aldaketak eta gainera aritzek hartzen duen ardura eta erantzukizuna ba, garrantzitsua da, ez? Eta gainera Arrasateko herriak merezi duen alderdi sozialista fuerte bat aurrera eramateko ba, ezinbesteko bueno, pertsona da, gure aldetik. Badakizue, gure taldea importantea dela, udalontan, bai Bieto, bai Joana, eta bai Aritzek egin dituen lana zoriontzekoa benetan, eta esan dudan bezala, etorkizunera begira, ba, ezinbesteko aldaketa edo bintzat, aurrera pauso nabarmena.